Kampaina aspergarri baten ostean, Ipar Irlandan emaitza historikoak izan dituzte. Batetik, Sinn Féinek irabazi duelako, eta lehen aldia delako Irlandar nazionalista batek lehen ministro kargoa izan dezakela. Izan ere, Ipar Irlanda sortu zuten eta bere mugak finkatu zituzten unionismoa gehiengoa izateko, edo behintzat alderdi unionista batek beti gobernatzeko. Eta orduan orain, Irlaren batasunaren aldeko agintari bat egoteak, edo behintzat aukera egoteak, asko aldatzen du panorama. Gainera, bi alderdiko testu ingurua izatetik, hiru alderdiko testu ingurua izatera pasatu da. Aliantza alderdiak bere emaitza bikoiztu duelako. Aliantza alderdia da bere burua ez nazionalistatzat, ez unionistatzat daukan alderdia, eta orain Sinn Féin dup eta aliantzaren inguruko logika batean murgildu da Ipar Irlanda, eta ziurrenik aliantzak datozen hilabetetan eta urteetan zer esan handia emango du. Halere, Ipar Irlandak etorkizun ziurgabea du aurretik. Aste honetan elkartuko da parlamentua ordezkari politikoak hautatzeko eta agintariak hautatzeko, baina ez dago argi Dupek esandakoaren arabera Ipar Irlandan gobernua izango dutenik. Izan ere, Dupek ez du argitu Sinn Féineko agintari bat den ministro duen gobernu baten parte izango den, eta gainera Londresi eskatu dio Ipar Irlandarako protokola moldatzeko. Orduan bi elementu horien araberakoa izango da datozen asteetan gertatuko dena, baina printzipioz badirudi aste honetan Dupek ez duela lehen ministro orderik izendatuko edo proposatuko. Hauteskundeen emaitzak jakin ondoren, Sinn Féinek esan zuen gehienez 5 urte barru egin nahi duela Irlandaren batasunari buruzko erreferenduma, baina oraingoz badirudi hori gehiago izan dela bere boto emaiei begirako mezu bat egiazko helburu bat baino. Zeren Ipar Irlandan unionistak dira oraindik gehiengoa, bai herritarren artean, baita parlamentuko diputatuen artean ere. Eta inkestetan, nahiz eta Irlandaren batasunen aldeko jarrerak gora egin duen, oraindik ez dira gehiengo eta ez da ikusi joera baikorrik. Hortaz, litekena da Sinn Féinek oraindik urte batzuk itxoitea erreferendumera deitu aurretik eta bitartean galdeketa horri begirako prestakuntza lanak eta eztabaida sustatzea eta posible bada Irlandako Errepublikarekin duten harremana are gehiago sendotzea. Eta liteke ere inflexio puntu bat izatea Irlandako Errepublikako datozen hauteskundeak, Sinn Féinek aukera handia dituelako horre ere berriz irabazteko eta gobernu osatzeko.